Haueko 11:57 minutu, final 32 ere igaro da Reala, huts eta bi irabazi dio Reus Futbol Club Redisi, Reusen bertan, Katalunia aldean, jokatu behar izan du gaurko partida Realak, hain zuzen ere Reusen udal estadioan, eta, Sergio Franciscorenek urrengo fasera igarotzea lortu dute, gogora ezagun batetik Reusek usna berdin duzuela aurreko jardunaldian igandean Porreresen aurka, bigarren federazioko taldea da, Reus eta Realak berriz 2-3 galdu zuen Villarrealen aurka, porrote mingarria izan zen Sergio Franciscoren entzat, baina gaur kopa edukita motivazio horrekin zela iratu dira. Hauetxek izan dira, bitaldeen 11koak, batetik Marc Carrasco Reusen entrenatzaileak haunlako 11ko honen aldeko apustua egin du, 5-4 batekoa, Dani Parra izan da tepean, atzealdean 5 lerroan Beni izan da eskuinaldetik, Casals ezkerraldetik, erdialdean Alarkon eskuinaldetik, Recasens erdian eta Paul Fernández ezkerraldetik, zelai erdian Folch eta Sandro Toscano izan dira, egaletatik Ricardo Baz eta Xavi Jaime kapitaina, eta goian Ustrel izan da. Realak berriz 4-3-3ko sistema ezarri du zelainan, Sergio Franciscok Marrero izan da tepean, atzean 4ko lerroan Odriozolak jokatu du eskuinaldetik, ezkerraldetik haien izan da kapitaina, Jon Martin eta Luken Beitia izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Turrientese jokatu du Euskarri moduan Zakarian eta Pablo Marinen barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian Sergio Gomez izan da ezkerraldetik, eskuinaldetik Mikel Goti, eta puntan Gorka Carrera gaurkoan debuta egin du lehen taldearekin titular moduan partida ofizial batean, gogora ezagun aurrekoan Villarrealen aurka bigarren zatian 15 minutu jokatu zituela Errenteriako jokalariak, baina gaurkoan hasieratik aritu da. Juan Martínez Munuera izan da epailea, gogora ezagun kopan oraindik ere ez dagoela barrik, eta lehenengo zatian esan irudi kezkagarria utzi du Realak, eta esan daiteke behar bada zenbait jokalarik ere ez dutela Sergio Francisco eman dien aukera hau baliatu, ez da. Reus jaun eta jabe izan da, eta hori lehen mailako talde baten eta bigarren federazioko talde baten arteko norgehiagoka batean onartezina da. Bigarren federazioko talde hori gehiago izatean, hainbesterainoko nagusitasuna edukitzea, zenbaitetan ere aukerak sortzea, horrek esan nahi du batetik intentsitate falta ikeragarria egon dela taldearen partetik, eta nik hori nabarmenduko nuke batez ere, zelai erdian zenbait jokalarik ez dute norgehiagokak eskatzen zuen intentsitate hori eduki, eta ondorioz Realak aukera bakarra izan du, uste dut Gorka Carrerak horre ahoko zuloan atezainaren aurrean izan duena, baina benetan lehen zati eskasa jokatu du Realak, oroar Reus jaun eta jabe izan da, esango nuke hor egon dela jokaldi bat Jon Martin muan egon dela, eta Realak hor 10ekin geratzeko arriskua ere bazuen, pentsa zenbateraino, baina azkenerako ez da ezer gertatu. Nabaritu da esate baterako egaletan zuela, izkin egiten zuen eta desberdintasuna markatzen zituen jokalaririk, zelai erdian ere, Turrientes ez da finibili gaurkoan, Zakariani ere kosta zaio, eta orokorrean lehenen zatia azteko modukoa izan da Sergio Franciscoren mutientzat. Reus berriz berea eginez, ongi, baina aukera garbirik sortu gabe, eta apur bat bigarren federazioko taldea direla apur bat nabaritu da lehenengo zati horretan batez ere. Bigarren zatian lehenengo zati eskasa ikusita, Sergio Francisco aldaketa hirukoitza egin du, pentsa 3 aldaketa egin ditu Irungo entrenatzaileak, Zakarian, Sergio Gomez eta Luken Beitiak kendu ditu zelaitik, Arsen Zakarianek, behar bada esango nuke lehen zatiko jokalaririk onena izan dela, behar bada Gorka Carrerarekin batera, Gorka Carrerarekin diot aukera bate abagune garbi bat izan duelako, hor 9 postuan dagoen jokalari bat egon behartzen lekuan ondelako, baina orokorrean lerro horietatik aurrera eta baloia mugitzerako garaian, egal batetik bestera egaletako jokalaria gaur
oso finkatuta egon dira euren postuetan, bai haien eta bai Odriozola, naiz eta behar bada Odriozolak aurrekoan Negreiraren aurka kopan apur bat presentzia gehiago edo izan zuen, esate baterako hasieran esan ditugun jokalari horietatik, Odriozola horietako bat da, bere aukera gaurkoan baliatu ez duena, eta Zakarianek berriz nik esango nuke baliatu duela, naiz eta esan bezala bigarren zatian kendu duen Sergio Gomez, beste jokalaria. Sergio apenas agertu da, ez du inongo arriskurik sortu, niri lehengo urtean ere esaten nuen eta urten ere iritzi berdinekoa naiz, Sergio ezkerralde horretatik apenas funtzionatzen du oso gutxitan, eta gaurkoan ere alaxe izan da, nabaritu da, eta nik uste askoz ere hobeto funtzionatzen duela, edo barnek aldetik, erdialdean, edo ezkerre aldetik, baina defentsa moduan eta gero tarteka gora igoz, ezta. Eta, bestetik Luken Beitiak ez du lan handirik izan, egia da, Jon Martinek esango nuke lehenengo zati bikaina egin duela, Jon Martin izan da aukera ez dugu esango askotan titular izaten baita partida garrantzitsuetan ere, baina bai bikain baliatu duela Sergio Francisco, apur bat esango dugu garrantzia gehiago eman dion honetan, ez? Azken finean Sanseko atzelari batekin ari da, bera lehen taldekoa izan da, beraz horrek apur bat ardura handiagoa ematen dio Jon Martini, eta bikain baliatu du, eta Luken Beitiak uste dut atzeden aldira joan direnean minberatuta joan dela, Elgoibarko erdiko atzelaria, eta bere ordez Umar Sadik atera da, beraz, barren etxeak kokatu da Sergio Gomezen postuan, Aritz Elustondok jokatu du Luken Beitiaren ordez, eta Zakarianen lekuan, Umar Sadikek karrerarekin batera jokatu du goiko punta horretan, ez da, eta bigarren zatian 59. minutuan Umar Sadiken jokaldi on baten ostean, Mikel Gorka karrerak eman dio baloiari, baina Mikel Gotik sartu du azkenerako gola azken unean, egia esan jada ikusi dugu Umar Sadikek bere lehen jokaldian zenbaterainoko desberdintasunak markatu dituen, baina egia da orokorrean ez dela bat ere fin ibili, Aritz ongi barrene ere, ez behar bada beste partidetan bezain distiratsu gaurko partidak ez zuen inondik inora ere jokalari baten distira eskatzen, beste dimentsio batzuetako zelaia zen, beste klase bateko partida, beste klase bateko aurkaria izan du azken finean Realak, eta kasu honetan Ander Barrenetxeak ez du bere arrasa edo gau distiratsuena izan, eta Mikel Gotiren gola, beste gol bat, kopan garrantzitsua izaten ari da, ligan ere pixkanaka presentzia edo garrantzia ematen ari zaio Sergio, eta minutuak aurrera joan ala, ia esan Reusek apenas sortu aukerarik, askoz ere kontzentratua ikusi dugu Reala, Beni eta Xavi Jaime kendu eta Fernandez eta Jomete atera ditu Reusek, Realak 74. minutuan egin du hurrengo aldaketa, kasu honetan karrera kendu Gorrotxategi atera, eta ondorioz Umar Sadik goiko erreferentzia bakar moduan eta bere ohiko 4-3-3ko sistema horretara itzuliz ezarri du, eta egia esan Gorka karrerak aukera garbi bat izan du, golean ere hortxe hurbil ibili da, naiz eta azkenerako Mikel Gotik sartu duen, baina orokorrean ikusten zaio, eta aurrekoan ere Villarrealen aurka esango nuke, hor bederatzi batek killer, inglesez killer esaten den batek, egon behar duen lekuan dagoela beti, ez, eta hori oso garrantzitsua da, Realak azken urteetan ez baitu halako jokalaririk eduki, eta badirudi Gorka karrerak hori ematen diola, ez da. Gorrotxategi atera da, esan partida kontrolpean eduki du, ez du inongo arazorik izan hortikan aurrera Realak, 71. minutuan aldaketa bikoitza egin du Reusek, Ustrel eta Baz kendu eta Karbia eta Serrano atera ditu, 77. minutuan Álvaro Odriozola kendu eta Gonzalo Guedes atera da, kasu honetan Aritz Elustondo eskuine galera pasada, eta apur bat jada Realak
bigarren gol hori ere sartu beharra zeukan, Odriozola ere, badakigu ez da bilela oso fin eta 80 minutua jokatzeko behar bada ez zegoela, hegaldetan utsuneak ere, eta ondorioz Gonzalo Guedes atera da, Guedesek ere, ez du parte hartze handirik izan egia esan, eta 80 garren laurogeita laugarren minutuan Rekasens kendu du Ramon ateratzeko Reusek, eta 80 minutuan jada partida amaitzea zela, Omar Sadikek baloiak gidatu area barruan sartu eta Foltxek penaltia egin dio, eta Omar Sadikek eskuinera botaz ez du barkatu, eta aspaldiko partez realean gola egitea lortu du. Esan du, lehenengo zati benetan eskasak, kezkatzeko modukoa, eta Sergio Franciscok buelta batzuk eman beharko dizkiona, kopako hurrengo fasei begira, baina bigarrenean behintzat lortu du gol hori sartzea, askotan gehien kostatzen den gol hori sartzea, eta gerora gainera partida erabat kontrolpean eduki du Realak, nahiz eta Reusek jokoaren ekimena eduki. Ez dio arriskurik sortu, eta zein da esan partida ona izan denik, baina behintzat bete du Realak, eta hori zen gaurko honetan garrantzitsuena. Beraz, ikusiko du, ea hurrengo zozketan zein talde egokitzen zaion Sergio Franciscoren taldeari, eta bitartean ligan izango dute foku nagusia jarrita, eta hor ere, larun batean kasu honetan, Alavesen aurka horri buelta ematen hasi beharrean izango dira. Beraz gogoratu, Reus Futbol Klub Redisek huts Realak 2, Reusen zelai municipalean.